Covidaren aurkako txertoa herriko talde gehiagotara helduko da. Musika eskola eraikinaren ofizialtasuna. Oinezkoentzako guneak handituko dira. Eguraldiaren argazki lehiaketa. Astebururako hotza eta giro motela. Maximoak 6 edo 7 gradu jaitsiko dira. Covidaren aurkako txertaketak aurrera jarraitzen du, eta herritarren talde gehiago bakunatzen hasi dira. Aurreko astean 100 urtetik gorakoak egin ondoren, aste honetan 90 urtetik gorako nagusiek txertoa jaso ahalko dute. Aste honetan ja hasi gara geu, hemen ambulateixen egiten, eta izan ziren 90 urterik gorakoak, eta atzo etorri ziren asko, 78 etorri ziren, eta gaur gauz kopuru guztia izaten da 150, eta gaur gauz amaitzen, faltatzen da noitzi gora bera. Birusa hor jarraitzen da, ondik gehienak ez dakate immunidaderik eta ondik ez gauz babestuta. Eta guk neurrizak mantentzen baditugu, probablemente hori izango da bizitzak salbatzeko, hori argita garbi. Hoietaz gain 55 urtetik berako etxeko laguntza zerbitzuko udal langile eta udaltzainek ere, aste honetan hartu dute lehen bakuna. Era berean egungo egoerak sortu dituen beharretara moldatzeko, ambulategian egokitzapen lanak egin dira azken hilabeteetan. Osasun zentroko beko pisua egokitu eginda. Espazio hau Covidarekin lotutako gauzetarako erabiliko da eta pandemia amaitzean beste erabilera batzuk emango zaizkio. Musika eskola kokatzen den eraikinean egokitzapen lanak egin dira azken urteetan. Orain, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak musika eskolaren eraikina aztertuko du, haiek zehazten dituzten irizpideetara egokitzen dela baieztatzeko eta ofizialtasun tramitazioa egiteko. Azken urteetan egindako lanek hainbat fase izan dituzte. Teilatuaren konponketa, emergentziako eskailerak eta beko eta lehenengo solairuen egokitzea eta gelak sortzea izan dira egindako lanak. Proiektu hau hasi izan orain dela 3-4 urte, eta helburu asko izan ditu, baina uretako bat izan da pixkat musika eskolia bere egunerokotasunean funtzionamendua bete ahal izatea uneko egunean, ez? Infrastruktura egokixatu edukitzea, gela insonorizauak, eta horrek suposatu diguna da gure egunerokotasunean klasiak eman ahal izatea kalidadezko musika zerbitzu bat eskainiaz. Eta gero beste alde batetik, eraikin honek, obra guzti honek egin da gero zerrekarri digu, bazkenian Eusko Jaurlaritzan hezkuntza sailean musika eskolen arloan erregistro ofizial bat einalizatia. Musika eskolak dituen premiak kontuan hartu dira egokitzapenak egiteko orduan. Eta baita eraikin berean ematen den gaztegune zerbitzuarekin bateragarria izatea. Guztira, 416.000 euro inguruko inbertsioa eginda fase guztietako lanetan. Martxoaren 15etik aurrera hainbat aldaketa egingo dira errepideen trafikoari dagokionez. Zapatu eta jaiegunetan eskolapeko oinezkoen gunean ezingo dira autoak ibili. Oinezkoei lehentasun osoa emanez. Era berean eskolapeko gunea handitu egingo da asteburuetan. Ator eta Gailo tabernen arteko errepidean trafikoa moztuz. Bestalde karabanak aparkatzea debekatuko da Santa Katalinan zehar. Azkenik, Lekitxoren erdigunean eta hainbat kaletan ibilgailuen abiadura 20 km/h mugatuko da. Segurtasuna handitzeko helburuarekin. Eguraldiaren argazkiak ateratzea gogoko duzu? Udaletik albistegian zure argazkiak erakutsi nahi ditugu. Eguraldiaren atalean, astean zehar ikusleek bidalitako argazkiak emango ditugu ezagutzera eta urte amaieran argazki honenek saria jasoko dute. Lehenengo saria Silken Uribarren hoteletako katea osatzen duten hotel batean 2 lagunentzako gaua eta gosaria izango da.
Bigarrena, Kitxo merkatari elkarteko dendetan erabiltzeko 100 euroko bonoa. Eta hirugarrena, Lekitxoko zinemazaleen elkarteko bazkideentzat 60 euro filmak ikusteko eta bazkide ez direnentzat bazkide egitea eta pelikulak 4 eurotan ikusteko aukera. Bidali zure argazkiak udaletik.eguraldia@gmail.com helbide elektronikora eta parte hartu lehiaketan. Lekitxo, Bilboko Zinegoak festivalaren egoitza ofiziala da aurten. Lekitxoko Euskal Zinebilera eta Zinemazaleen elkartearekin batera egindako lankidetzaren bidez, martxoaren 6, 7 eta 8 ikusgarri zine aretoan genero aniztasuna lantzen duten pelikula eta film laburrak ikusi ahalko ditugu soilik 3 euroren trukean. Sarrerak salgai aurretiaz kulturretxian eta egunean bertan ikusgarri aretoko lehiatilan. Por que a sua família veio pra cá? Na verdade, veio eu e minha mãe. Martxoaren 6 Valentina izeneko filma izango dugu bertsio originalean eta euskarazko azpitituluekin. Valentina landagunera joan da bizitzera amarekin berriz hasieratik hasteko asmoz. Eskola berrian beste zapaldu ez dezaten, Valentinak bere izen soziala erabiliko du, bere trans izaera sekretupean gordeta. Martxoaren 7 Euskal Begirada katalean, sexu, identitate eta genero aniztasunarekin loturiko gaien gaineko film laburrak biltzen dituen ikus-entzunezko azken ekoizpenak eskainiko ditugu. Azkenik martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna ospatzeko, mundu osoko emakume sortzaileek LGTBI errealitateen inguruan egin dituzten hainbat lan eskainiko dira. Animatu eta lortu zure sarrera. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Eguraldia. Gaur eguzkitsu egonda hodei bakan batzuekin. Egun amaieran hodeiak sartu dira. Haizea hegoaldetik ipar-ekialdera finkatu da. Bihar barikua haizeak iparraldetik joko du eta hodei ugari sartuko dira. Une batzuetan zirimiria egingo du. Temperatura maksimoak 6 gradu zentigradu inguru jaitsiko dira. Zapatuan egunaren lehen partean hodeiak zabalduko dira eta zirimiri pixka bat egingo du. Arratsaldeak aurrera eginala, hodeia gutxitu eta ostarteak irekiko dira. Temperatura maksimoak 10 edo 12 gradu zentigradu ingurukoak izango dira. Domeka goizean hodeitsu egongo da eta arratsaldetik aurrera urdinguneak zabalduko dira. Temperaturak antzeko balioetan mantenduko dira eta maksimoak 10 gradutara nekez iritsiko dira. Hurrengo astean oraindik hotz gehiago espero dugu iparraldeko haizearen ondorioz, baina ez dugu prezipitazio askorik espero. Badirudi aste azkenetik aurrera hegoaldeko haizeak temperaturak epelduko dituela berriz. Beste barik, argazki hauekin agurtzen dugu eguraldia. Rafa Martinezek atzo ilunabarre ederra atera zuen San Juanetik. Beste hau, Ignacio Gezuragak, Santa Katalinatik. Hauek aldiz, egun sentikoak dira, miren mentxakak bidali dizkigu. Benetan zoragarriak dira egunotako egun senti eta ilunabarrak. Hegoaldeko haizeak itsasaldea garbitzen du, eta horrela Getariko arratoia ikusteko aukera ere ematen digu. Beste barik, hotza dator eta ondo babestu, asteburuaz gozatu eta hurrengo asterarte.